Zerako mutilka txarro hau. Buelta bat emoteko. Ez dago bat ere txarto. Hemen daukazu. Zartu mintzatu. Espero duzun baino leku gehiagotan hitz egin dezakezu euskaraz. Ez duzu uste? Kaixo. Kaixo, nahi dozu laguntzia? Mintzaturi esker ez duzu inoiz zalantzarik izango euskaraz lehenengo hitza esateko. Euskaraz hitz egiten den lekuak geokokatzen dituen sarea da Mintzatu. Mintzatun, leku berriak ezagutu, sortu, lagunak egin eta euskaraz bizitzeko aukera izango duzu. Munduan zehar, euskaraz hitz egiten den lekuak zabalduko ditugu guztion artean. Euskararen sarerik handiena sortuko dugu. Tuen ja? Gure konbentioa Pekin agatea da. Inoiz ez da hain erreza izan, euskaraz non hitz egin dezakezun jakitea. Beno, agur. Bueno, hau euskategian hainbeste odu eta oraindik ez duz euskadun itzularik. Euskarak munduan betetzen duen lekua zabaltzen lagundu gaitzazue.